Akordatzea errepublikiak urte banean. El año 31 urte ban republikiak, ez da urte ban hemen lehenengo biderrez. ¿A qué estáis esperando? Bueno, que esperando, si la república ya se ha proclamado, hombre, y tal y cual, sinistu. Horretxe da, Eibarren lehenago urte bana, egun bar lehenago, republikiak. Bueno, bai, hori xantxenen banuntzagan. Mamá, ¿qué traje me voy a poner hoy? Claro, republikiak urte balata, republikiak urte balata. Plaza de Alfonso XIII, ekanan. Aixeken dueben, hango txalua, epiniren Plaza de la República. Zortzi hilabetian joan zan frentia gero Eibarren, Hango pakun, hango bala zaratia. Burrizan gainean, du muebliak eta danak. Refugio eman errekan, finitxa erreka aspirazak joate zuen gentia. La gente ez beteta bala, bombiak apurtu zuen gaina eta barru ezartu zuen da. Egun da emaizen medik itxuan, nola Eibartarrak. Sartu zianean hango bandera zurixa, eta hango cara al sol. Dena apurtuta. Eibar zuen eskombroz beteta. Hola, José Manuel, dame